egunon eta ongi etorri guztioi, hirugarren mailako prestatu dugun irratzaio honetara. Ni Iñaki naiz eta nirondoan dudan aurkenekin batera aurkezpen lanak egingo ditut. Zer moduz aurke? Ezin hobe. Ea prestatu duguna gutaren zaien gure entzulei. Beno, beste dira. Hango diogu, ez? Ondo azteko lehen da bizi Julenek eta Joanek txiste eta asmakizun batzu kontatuko dizkigute. Aurrera bai Julen eta Joan. Elefante batek eta inurri batek topo egiten dute gogailu batean. Inurria galdetzen dio elefanteari. Zenbat urte dituzu? 3 urte ditut. Eta zuk zenbat? Nik ere 3 ditut, baina gaizorik egon naiz. Eskolan irakaslea galdetzen du. Ea Maria esan hitz bat o asko duena. Golosoa. Ea Pepito esan beste bat. Eta Pepito. Gol! Badoan neska txiki bat eta esaten dio kalean topatzen duen mutil handi bati. Aizu jauna, esango zenidak emezede zen bat falta dudan mitonako, ba 10 zentimetro edo. Jainito etorri da etxera futboletik eta bere aitari esaten dio. Aitari bizitzako partidurik onena izan da, 3 gol sartu ditut. Ara, Jainito, eta zenbat egin duzu, Ba, 3-0 galdera. Oila bizkaitar batik arrautza jartzen badu Gipuzko eta Bizkaia artean, norentzat arrautza, Gipuzkoarentzat ala bizkaitarentzat. Norentzat? Ez dut esango, baina di badakit. Zergaitik. Zergaitik bizkaitarentzat? Inorentzat, oiarrak ez dutenako arrautzari jartzen. Beste asmakizun bat, eguzkiak heldu egiten du, eskuek batzen dute, oinek birritzen dute, ahoa jaten edo bere zukua edaten du, zer da? Errepikatu. Beste asmakizun bat, eguzkiak heldu egiten du, eskuek batzen dute, oinek birritzen dute. Birrindu. Ahoa jaten edo bere zukua edaten du, zer da? Ezagiten dutxezia da, Iñaki. Bai, hauken batez ere maite minduta dauden etzat. Baina zer daki guilarete honi buruz? Guk ezer ere ez, baina aitanak eta iraiak bai. Ea, basen kontatzen digut. Dela esatera nator. Zer daki guilarete honi buruz? 31 egun dituela. Urteko 5. hilabetea dela. Udaberria bete-betean dagoela. Loreen ilea dela. Animalia gehienak txoriak adibidez ugatzen ari direla. Astokumeak ere hilabete honetan jaiotzen direla. Ezagera zahar batek onela diola, maiatxan kukua kuku ekainan gelditzen da mutu. Ta beste batek dio, kukua kuku eta dirua sakelean aberatza urte guztia. Hilabete honetan eskola txikien jaia ospatzen dela, maiatxaren 27 disko festa izango dugula. Hilabete honen 31 bigarren eta 3. zikloko urkiolako parkera txango egingo dugula. 15, hau da, igandean baserritarren jaia ospatzen dela, San Isidroan zuzen. Eta beste gauza, hilabete honetan hartuko gauzak erein eta garatzen direla, pipera, tomatak, indabak, lekak eta hainbat orduan. Eta garantzitsuena, hilabete honetan, Iñakek, Jonek, Narazik,
Ane gure zuzendariak, Anuzkan Dereinoak, Manezek, Eiderrek, Oianek, Martinak, Iratik, Bean Dereinoak, Jonek eta nik urteak betetzen ditugula. Dago zerbait, baina hau bete-betea dugu. Hoki ondo dago, baina zer eguraldi izango dugu ile eder honetan? Nik ez dakit, baina horretaz informatzeko hemen ditugu Gaizka eta Jone. Aurrera ba, Jone eta Gaizka. Gaur eguraldi kaskarra dugu. Egunean zehar, mendebaldeko haizea izango dugu, 29 km/h. Egun guztia zehar 4,2 litro botako ditu, temperatura behera egingo dute. Maximoa 16 gradukoa izango da eta minimoa 11 gradukoa. Bihar egunaren hasieran euria egingo du, baina egunak aurrera egin ahala hobera egingo du eta ostarteak agertuko dira. Iparmente bateko haizea izango dugu, temperatura maximoa 17 gradukoa eta minimoa 12. Naiz eta hori pizka bat egin igandean ere eguraldiak hobera egingo du. Egun guztian zehar ostarteak izango dira. Haizeak iparraldetik joko du, temperatura maximoa 17 gradukoa izango da eta minimoa 11. Eguraldiari buruzena jokatu behar dugu. Bai horize, inork ezin du esan abisatu ez dugunik. Iñaki, guk eskolan gauza asko ikasten. Baina badaude gauza batzuk ez direna ikasten. Bai, eta oso politak izaten dira. Horrelako gauza kontatzeko, hemen ditugu garazi eta maten. Bildu zaitezte eta kontatu jakimin handia dugu eta... Garazi nauzu eta Elondoan banke dago. Gurataro nire badakizue eituko diogu, algaitezen Garazi. Badakizue zen batez urbituen gizaki batek? Oli basun bat irezten badu dituena, baino bat gehiago. Oli basun bat irezten badu dituena, baino bat gehiago. Zazpi. Bota, maza. Hori txistea da, ez, esan benetan nor daki. Esan dute, Berrogeta zei ezur ditu, horietatik 26 buruan daude, 41 aurpegian. 6 entzumenean, 27 besoan, 26 hankan eta 34 buskaldean. Badakizu zein den zuri txikiena? Zuri txikiena? Baina zein da? Bota, Marke. Belarri barruan dugun estriboa. Estriboa? 2,6 eta 1,2 milimetro artean neurtzen du. Badakizu zein bat ile dituen gizaki batek? Zerbat hile, izaki bakek? Bota, bakek. Buruan 1.000 inguru, gorputz osoan 5.000 inguru. 5.000? Egunean 50 hile artera galtzen ditu. Galdu. Badakizu ezen pan muskulu edo gian dituen izaki bakek? Giarrak? Barra, so. Bota. Gutxi gora bera 650 gian ditugu. 650? Badakizu ezen bat pisatzen duen edo zuen munduko pertsonaren lodiena? Bosteon eta piko. Eta piko hori? Bota. Bosteon eta... Batzuk biote egita dagoela eta beste batzuk bizirik dagoela. Hala eran ezikara zein edo da. Eta bosteon da 50 kilogramo ditu edo zituen. Pero izena Manuel Uribe. Euskalduna, Manuel Uribe. Baina, jimenean, horretzen. Eta munduko armarena? Munduko armarena? Valeria de Bikina deitzen da. Eta 25 kilogramo ditu. 25. Eta nema dute? 25 kilogramo.
Badakizu zen bat neurtzen duen munduko pertsonarik altuenak? Leonik Stanik deitzen da, 35 urte ditu, Ukraniara da eta 1 metro eta 54 cm ditu. Eta basuena? Tapa marra deitzen da, 14 urte ditu, Nepalekoa da eta 50 cm neurtzen ditu. Gai altatuta, badakizu abiloaren zein atal jaten ari garen arrautza bat jaten dugunean? Oso ondo, ekai! Ba, bere okuloa. Eta maitzeko badakizu ezen jango dugu jatetxe batean kriadilak eskatzen baditugu? Zer izango dira ba, zezenaren maravilla. Orain aroa datorkigu aholku batzuk ematea. Beldurrez bete eta munizio hori gabe gelditu naiz eta urra. Kaizo landoan duzue, zer moduz, konturatu zarete ikasturtea bere azken arnazak ematen ari dela? Uda horretzen ari zen du, eta oporrak arte joka daude. Zer egin dezakegu udako ileetan? Pleira jolastu, telebizte ikusi, egunarotan pasatu? Ez, pimentoa zideia batzuk. Ondartzara joan, mendira joan, udal kolonitara apuntatu, orua entu bila kantoratzen dituen kolonitara apuntatu, ingeles ikastaro bat egin egin doa txerriak, gurasok inoporak pasatzen joan, kilolazko egin, bizikloa zibilantiak egin, jai eta gaudu pasatu eta marrotetan egin. Lagunak ingozatu, abenturak bizi zuen arraia edo emazte gai aurkitu eta maite ditu, maile kiliko da maite duzuenak pizka bat egin pasatu, eta nola ez, asko irakurri, azpertzea erokatuta dago, pila kargatu behar ditugu, urrengo ikasturtea gogoz hartzeko. Eskerrik asko, Laroa, ideia horiek kontutan hartuko ditugu. Beno, kaixo nahia nauzue eta saiatuko gara euskera zonbete egiten. Ea ba, pentsatu eta zuzen erantzu. Nola esaten da, ake egia dela ala baietze egia dela. Nola esaten da, ba joata kalera, ala ba joanta dira kalera. Nola esaten da, zerra egin du hori, ala zergatik egin du hori. Nola esaten da, ni egin dut, ala nik egin dut. Nola esaten da, ba egitea, bera, ala ba egin dezala bera. Kortuan hartu baita hitz batzuk ezke esaten ditugula. Adibidez, kotxe ez da esaten, auto esaten da. Ikaslegoak txarto dago ikasleak. Bolondresa ez da esaten, voluntari esaten da. Borobila txarto esanda dago, bilibila esaten da. Proposatuko dizuegu, guk esaldi bat botako dugu baina esaldi honetan hitz bat falta da. Ea armatzen duzuen zein den hitz hori, armatzen duenari sari bat jasoko du. Mok mantetxea arazo handia zen. Errepikatu? Oskai bat matu aurretik, mok mantetxea arazo handia zen. Hirugarren mantetxe. Oskai bat matu aurretik, mok mantetxea arazo handia zen. Ia, txera, eman bateri egin zen. Ez. Ekan, hotz? Gaurkoa mukatu dugu, dagoeneko errekreora irtetxeko gogoarekin egongo zaretetan. Bai. Mutatu zaizuelakoan, gorengora artea gurtzen zaituzteko. Agur!